Bueno, jaialdia amaitzen doa. Aintzanek nonbait eskertzeko goa zeukan ulertu dugu, ezta? Eta jasota gelditzen da. Bueno, hiru urte atzera egingo bagenu, jarraian datorren hirukotea eta zu zeu Jaione oholtza gainetik pasa zineten. Orduan Arkaitz eta zure anai Imanol izan zenituen oholtza lagun. Gaurkoan ordea Iñaki, soinua desafinatu xamarra nabaritu dut eta holtzan egarri nuenez aurkezle modua etortzea erabaki dut. 2011an zeuk egin zenuen bezala. Lanean jarraitu orduan, nola aurkeztuko genuke urrengo hirukotea? Hirutik bi goierritarrak izanik, onak seguru. Zure moduan ez da, goierritarra? Noski. Makina bat atzera aurrera intzituzten goierritik bilabonara, Martin Ñengana, bueltaka. Eta zu ere hala ibilitakoa zara. Ikusten dut elkarre ezagutzen duzuela. Eta horren beste ezagututa, ateratzerik izan aldezu gaurkoan zerkine datozen. Mingainari tiraka ibili naiz, baina hauei sekretuak ateratzea oso zaila. Ez dut ezer lortu. Duela hiru urte, trikitixarekin erakutsi ziguten edo zertarako gai direla. Gaurkoan ere perkusioa edo bateria ekarri dute, ezta? Bai, iparraldeko lagunarekin etorri dira, berriro ere. Eta hau lagun izanik ikuskizuna ziurtatuko eta dagoela esango nuke. Ni neu entzuteko irrikitan nago ba. Beharrik ez badago ere eta protokolari kasu eginez, jaso ditzagun txalo bero batekin, Dorronsoro. Arakama. Eta Larreburu. Thank you.